Keixo eta ongi etorriak hitz eta pitz saio berri batera. Gaurkoan komunikazioaz arituko gara, komunikazio alternatibo, kontrahegemoniko eta kritikoaz alegia. Izan ere, Euskal Herri edabideek kontrako erasoak ez dira inoiz eten, eta honik gehitu behar zaizkie baita ere herri komunikabide hauen ezegonkortasun ekonomiko, legala, juridikoa besteak beste. Eta horren inguruan berba egiteko gaur gurean hiru lagun ditugu hementze Tantaka telebistan. Alde batetik Maiane Txoperena, topatu.euseko kidea bera. Bestetik Lander Belaitz, bebai gurekin da, argia astekariko kasetaria. Eta baita ere Mikel Mariño, 87 irratiko kidea. Ongi etorriak, hirurei, miesker, gurekin izateagatik. Eta azteko, bueno, hiru edabide ezberdinetatik zatozie, erabat ezberdinak gainera, idatzizkoak, irratia, online bidezkoa. Nik galdetu nahiko nizueke, zein da gaur egun herri Euskal Herriko herri komunikabideen osasuna? Ez dakit, Lander, zuri bideratuko izu galdera. Bueno, ba, Euskal Herriko herri komunikabideen radiografia bat itea zaila da. Ez? Denetariko proiektuak daudelako eta gora berak daudelako bizitzan bezala. Orduan zaila egite zait esatea zemuz dagon. Bai irutzen zait, herri komunikabideak bai badaukatela beti bezala funtzio handi bat betetzeko. Dela milaka eta milaka pertsonari egunero gertatzen diren gauzen berri ematea. Eta azken aldian gertatu diren aldaketa teknologikoei esker, ba, bai iritsi direla edabide txiki asko edo komunitario asko lehiatzea edabide hegemonikoekin, ba, gauza batzuen kontakizuna. Ez? Mm-hmm. Edo eragitea, edo informazio bat bestela aterako etzena ateratzea. Baina, bueno, orokorrean ondo ikusten dut eta gauza asko egiteko. Hori ere, ondo ikusten duzu. Zer da komunikabide hegemonikoetan kontatzen ez dena, ez? Landerrek aipatzen zuen milaka pertsonei, herritarrei kontatzea, horietan kontatzen ez dena. Zer da kontatzen ez den hori, Mikel? Ba, ez dakit, gure aldetik gu beti saiatzen gara mikrofonoa ba, eramaten kalera, inguruko herri mugimenduetara, batez ere, uste dugulako ba, zaiela haieke ba, behar bezalako arreta zaiela eskaintzen, ez? Edabide hegemonikoetan. eta nire ustez agian ez da eskutatzen dena edo edabide hegemonikoek eskutatzen dutena, baizik eta ze nolako ingurumariak jartzen dituzten, ez? Haiek esaten digute zertaz hitz egin, eragina izaten dute gure eguneroko ba hori, ba elkarrizketetan eta azken finean hitz egiten ari gara haiek nahi dutenen gaien inguruan, ez? Eta gainera, ez dakit, ba fake newsen garaian bizikaren honetan, ez? Nik ba Lander esan duen bezala ba, funtzio bat betetzeko oso importantea daukagula uste dut, ez? Orduan, hori, ba, agian ezin dugu nolabait mezu handiak jende publiko handira eramatea, baina izan herri edabideok izan algara nolabait berme bat, ez? Ba, zenbat gauza entzuten direla eta nahi duenak entzuna aldituztela, ez? Bosgora iuak, ez? Azkenean da ahotsa emotea, ba, komunikazio hegemoniko horietan ahotsa ez daukateni. Ez dakit, Maiane, zuk zer uste duzu, baina egia da Euskal Herrian ohitura handia egondala, ez? Herrigintzatik herri komunikabide asko sortu izan ditugula, ez? Eta indar hori izan dugula. Ez dakit, gaztetasunetik, gazteen proiektu bat izan da topatuk, ez dakit horren hausnarketarik egin duzuen, horren inguruan. Zergatik dugun, ez, indar hori ba, komunikabide berriak sortzeko, herri komunikabizioa egiteko? Bai, nik uste dut aipatu zuen bezala pixka bat, azkenean herri komunikabideak herri mugimenduen ahotsa zabaltzen saiatzen dira,
Eta topatuk zentzu horretan gazte komunikazio proiektua den einean, ba, gazte mugimenduek egiten dituzte gauzak zabaltzen saiatzen gara. Eta orokorrean saiatzen gara ere gazteen ahotsa komunikabidetan zabaltzen, ba, komunikabide hegemonikoak orokorrean gazteen irudi bat zabaltzen dutelako, distorsionatua, infantilizatzen gaituztelako askotan gazteak, eta gu nolabait saiatzen gara, ba, pixkat horri aurre egiten eta erakusten gazteek ze proiektu eramaten ditugun aurrera, eta gazteen, ba, hori, zuk esan duzu bezala, ba, mikrofonoa luzatzen, guk ere badauzkagulako gauzak esateko. Eta babesa, osasunaz egon gara hitz egiten. Zuen kasuan, agian argiako kasua hobeto ezagutzen duenik, zen nolako babesa jasotzen dute herri komunikabideek erakunde publikoetatik? Ez dakit? Bueno, pues nik erantzun aldizut argiako kasua, nik hori ezagutzen dutelako. Ba, babes bat badago, dena diru laguntza bidez, edo banatzen den diruarena, edo publizitateaena. Baina, bueno, bai esan genezake askoz gehiago egin lezaketela, eta hori da inungo tratu berezirik eskatu gabe, beste edabideekin egiten duten diru banaketan behintzat banaketa orekatu izatea, alegia. Euskarazko edabideoi batzuei behintzat aurkezten gara nahi diru laguntzak ematen zaizkie, baina gaztelaniazko edabidei publizitatean askoz diru gehiago ematen zaie euskarazkoi diru laguntzetan baino, ez? Orduan, badaude horlako kasuak agerian uzten dutena nolako sistema den hemen elikatzen dena instituzioetatik, baina horren kontrapuntua da guk baditugula komunitate indartsuak babesteko proiektuak, eta hor dagola gure indargunea, eta hor jarri behar degula guki. Zaintza eta esfortzua komunitate hori sentitu dadin, ba, proiektu hauek badutela bere zentzua eta babestu nahi dituztela, zeren komunitate hauek ez badituzte babesten gurea bezalako proiektuak, komunitate horiek badakite beste jende batek beste edabide batzuk babesten dituztela, ez? Multinazionalek, bankuek, eta bar, ba, beraz, hor badago zeinek zer babestu. Ez dakit, topatuaren kasuan, babesa, komunitatea bebai, horrek ematen dizue arnaz? Bai, egia esan, bai, komunitatea da garrantzitsuena guretzako. Ez bakarrik diru iturri bezala edo, komunikabidea bera gure kasuan parte hartzailea da, eta topatuk ez luke funtzionatuko, ez bagenu Euskal Herri osoan zehar, ba, gazte komunikatzaile sare bat izango, ez? Orduan, bueno, pixkat, komunitatea da oinarria edo komunitatea da proiektua bera, ez? Gazte komunikatzaile sare bat, baina hori Euskal Herritik banatuak, ez? Txoko ezberdinetan, periferietan, periferia askoa hitz egiten da, eta periferia ez dago komunikabide hegemonikoetan, gehienetan. Bai, guri ere kostatzen zaigu periferieta iristea, baina bai. Bai, badukagula, ba, ez leku guztietan, nahiko genuken bezain beste ez, baina, bueno, behintzat hiriburuetan eta eskualde batzuetan, bai, badukagula jende bat, ba, topatura informazioa bidaltzen duna, edo jarripen ezberdinak egiten laguntzen diguna, eta horri esker iristen gara garen lekuetara, nahiko genuke gehiagotara iritsi, baina, bueno. Eta irratien kasuan, irrati libreen kasuan, hor lizentziak eta frekuentziak beti hor daude, ez, tirabiran. Zelan dago, gaur egun, esate baterako hor irrati libreak arroza zarean, ez, Euskal Herriko arroza zarean zaudete bilduta gehienak, zelan dago gaur egun frekuentzia eta lizentzien hauzi hori, ez? Gehienak piratak izaten jarraitzen duzue, alegalak. Bai, gure kasuan gu hori pirata edo alegalak gara, eta tira, lizentziak batez ere dira egonkortasuna ematen dizuna, ez? Ze azken finean proiektua geratzen da bezik gabe, ez? Ez baduzu lizentziarik ezin dituzu zenbat diru laguntzak eskatu, edo galdu alduzu, ezin duzu nahi beste potentzia eman zure seinaleari, edo zein arazoak, ez? Eta
Ba, adibidez, agian Bilbo hiriko lagunek kontatu alko zenukete, ez? Lukete hobeto, ze haien ibilbidea, ba, litzentzia eskaera egin dutelako, hau aspalditik datorren kontu bat da, uste dute 26 urte edo egon dela lehenengo lizentzien banaketa izan egon zen, gero soek ere abian jarri zuen beste lizentzia banaketa, baina ez dakit bidegabekeriak bai egon ziren bai. Bai edo bestan bazalaketa egon ziren, orduan bertan bera geratu zen eta baina tia naizeko kidek lortu dituzte hainbat hainbat lizentzia. Ez du eskatu lizentzia, baina tira bat egiten dugu Bilbo hiriko lagunekin esaten dutenean, ba nolabait egok hori eskatutako baldintzak ba edabide komertzialetara egokitzen direla eta gu leian ibili behar gara haiekin, ez? Eta haien neurrira egindako baldintzak bete behar ditugu. Orduan gure eskaera izango zen ba nolabait zenbait dialeko txokoak beste edo leia horretatik kanpo egotea eta kontuan hartzea ba beste balio batzuk, ez? Kontuan hartzea ba hori balio sozialak edo kulturalak eta bar. Osa, proportzionalki egitea banaketa hori, ez? Eta hori, saiakera hori eginda Latinoamerikako herrialde ezberdinetan, Argentinan, Bolivian, eta bar, saiakera behintzat egon da, orain eskuin muturreko aldaketekin Latinoamerikan hori guztia arriskuan dago. Dena den, oztopoak oztopo, herri komunikabideek urteak betetzen dituzu, eh? Argiaren kasuan egun urte, ez dakit, Lander, kontatu aldi guztu nola ari zareten ospatzen, egun urte, argiako egun urte hauek? Bueno, ba, poza hundiz, ari gara ospatzen, eta askotan lantaldean esaten dugu ba, zorte bat dela, hau bizitu alitzatea, zeren ez da egunero guk ez ditugu egun urteak egin, bizik eta sartu gara proiektu batean egun urtetara iritsi denez. Eta orduan, ba, bueno, pues aldizkarian diseinua aldatzeko erabili genuen, alik eta eduki potenteenak egiten, eta orain saiatzen ari gara Euskal Herriko herri ugaritan, ba, ekitaldiak egiten. Baina gure estiloa ez da makro evento bat itea. Gu gehiago, pues igual Iruñan egin genuen egun pasa bat 100 pertsona juntatu ginen, elkarrekin bazkaldu genuen, Iruñako euskalgintzako tour bat edo entzuteko zorteak genuen. Gero mainguruak eta hitzaldiak antolatzen saiatzen ari gea Euskal Herriko eragile ezberdinekin elkarlanean, ba, izan daiteken bezala erresidentzietako greba, langileen grebari buruzko hitzaldiak edo adibidez Arrasaten laister egingo dugu hizkuntza eskubidei buruzko mainguru bat edo Kataluniako prozesuari buruzko bat beste bat Gasteizen Alabedirekin elkarlanean eta ordun pues pizkat ari gea martxan jartzen ekintza txikitxoak herrietan ba pizkat presente egoteko argia eta urte honetan ba jendeak aldizkaritik kanpo ba sentitzeko hor gaudela, ez? Ta pizkat hori saiatzen ari gea. Jende asko pasatuko zen argiatik egun urte hauetan, seguronik. Ez dakit zuri transmititu dizuten ala ez, nola aldatu da egun urteetan komunikatzeko modua? Era bat. Zertan, digitala, aspektu digitala, bueno, dena, pues ez dakit, aipatu dugu, ba, teknologia berriak. Kontutan hartzen badegu, zeruko argia sortu zela 1919an, ba irudikatu, ez? Garai hoietan, ba, nola egiten ziren egunkariak edo aldizkariak, gero zensura, frankismoa, rollo guzti hori ere pasadalako, hemendikan. Eta gero pues, digitalizazioaren prozesuak, ba, guk zorte auki dugu, 80ko hamarkadatikan, 80ko hamarkadan argian zeudenek proiektua erosi zutelako, ez? Eta orduan langilea gera jabe. Orduan, orduzkeroztikan, ba, argian badakagu inguruan enpresa talde bat, ba, imprenta taldekoa da, edo informatika enpresa bat taldekoa da, edo orduan horrek laguntzen digu guri berez kanpotikan subkontratatu beharko bazenu, baina askoz gertuago, etxeko, pues, juten
aldatzen komunikatzeko era. Eta, por supuesto, pues, digitalizazioak, internetek eta guzti horrek, gaur egun argian dauden veteranoek esaten dute den aldatu dela. Informazio iturriak hasteko. Ez? Orain mundu osoko gauzen berri izan dezakezu, eta horren berri idatzi dezakezu, periodiko handien zai egon gabe, ez? Hori topatun bebai oso ondo dakizu, ez? Gazteak izanik gainera, ba, teknologia berrien erabileran. Lehen aipatu duzu pixka bat, zenolakoa dan zeuen ekimena. Azalduko zeniguke pixka nola sortzen dan, eta ze informazio mota aurkituko genuke topatu.eusen web atarian sartuko bagina. Bueno, topatu bete-betean sartu da aro hortan, ez? Webgune bat da, azteko. 10 urte beteko ditu laister, 2010an sortu zen gazte mugimendutik abiatutako proiektua da, pixka bat gazte sareak, ze, bueno, itxi isterakoan utzi zuen utxune hori betetzeko sortu zena. Eta, bueno, esan bezala webgune bat da, bertan albisteak eta sortzen ditugu, baina bereziki nik esango nuke jendeak topatu ezagutzen duela ikusentzunezko komunikazioan egiten dugun lanagatik. Ba, bueno, horre bideo ezberdinak sortzen ditugu, bai elkarrizketak, bai erreportajeak eta alako kontuak. Eta gero, bueno, sare sozialetan ere bai ibiltzen gara, bai Twitterren, Facebooken eta azken urtetan Instagramen ere bai ari gara saiatzen, ba, gero eta gehiago sartzen, ba, ikusten dugulako gazteak hor daudela eta azkenan gazteengan eragin nahi baldin badugu, ba, zaila da, ez? Horre zenbateraino sartu hori komunikazioaren aldaketa horiek eskatzen dizutenarekin eta zenbateraino, ez? Baina bueno. Bai, zera hortan ba saiatzen gure lekua to saiatzen. Sare sozialetan momentuko, ez? Albisteak edo berriak mugitzen dira eta eguneratuta izan behar dira, baina bai azkenan sare sozialetan informazio pila bat kontsumitu egiten da, ez? Orduan, bai. Eta horre komunikazioaren arloan bebai, azkenengo urteetan erronka berriak bebai joan dira agertzen, ez? Esate baterako komunikazio feminista, antirrazista, software librea bebai, nik ez dakit horretan zeran zabiltzaten. 97 irratiari galdetuko diot, Mikeli galdetuko diot, 97 irratia berez software librearekin, ez? Egiten den, ekoizten den irratigintza delako, ez? Bai, hasieratik aukera izan genuen apostu hori egiteko eta ekin genion, ez? Uste genuelako importantea zela. Agian beste irrati libre batzuk, ba, ez dakit ja hasi zirenean ez zegoen aukera hori eta nolabait ba jarraitu dute lehenengo ibilbidetik eta aldaketak egitea zaila, ez? Geroago. Gu ba nahiko berria garenez, ez? Ba bai egin genuen apostu hori eta tira, ari zinetela komentatzen arira, ba softwareak eta gauza asko errasten dituzte, ez? Gauza asko, lan asko automatizatu dira, baina gero agertu dira beste lan batzuk, ez? Lehen irrati munduan bazen ba ekoizteak lan handia zegarren, ez? Gaur ba ekoiztu informazioa topatzen duzu, audioak edo non, ez? Emititu eta tita azkar batean egiten da. Baina gero dator benetazko lana, ez? Da difusioa, ja ez da bakarrik emititzea, da sare sozialak, ez? Da podcastak, da nolabait bikoiztu edo hirukoiztu egin da lan hori eta ja ez da emititzea eta ja joan behar zara nolabait bilatu behar dituzu entzule potentzialak, aktiboki ibili behar zara lana egin eta gero hor hasten da beste lan bat, ez? Eta beti aktiboa nolabait da inoiz amaitzen ez den, ez? Lasterketa batean gaude sartuta. Topaturen kasuan, zurekin harremanetan jarri nintzenean, baina esaten zenidan, lantaldean gehienak emakumeak zaretela, ez? Bai. Ostra, hori suertea dabe bai, ez? Eta ze polita. Bai, egia esan bai, eta adibidez martxoaren 8an nahiko adierazgarria izan zen greba egitea erabaki genuelako guztiek, eta orduan ba, Euskal Herri osoan daukagun sare horri esker, gizonezkoek
asteriskoarekin egin zuten jarraipena grebarena, eta bueno, nahiko polita izan zen, baina bai kasualia da egia esan, eh? Egunerokotasunean gabiltzanak emakumea gara momentu honetan, baina bueno. Eta nola kontatzen dugun horretaz aparte, ez? Hor komunikazio antirrasista, feminista eta bar, badago baita ere barnera begira, ez? Egin beharra dugun lana, eta horretan argiak bai, lan izugarria egin duzu, ez? Inoiz amaitzen ez dan lama da, ez? Bai, egia da. Bai, guk duela urte batzuk, bueno, pues nola lehen esan duten ez, langilea geran ez jabe, erabaki genuen, ba, pixkat berriro denen artean adostea zeintzuk izango ziren garrantzia ematen genien balioak, bai, informatiboki jarraitzeko, baina baita ere lantaldean aplikatzeko eta koherente izateko, ez? Ta, pues, hor, pues, dago, pues, feminismoa eta horrelakoa, pues, igual ekarri etorri izan ziren argiako redakziora June Fernandez eta kompainia mutiloi azaltzea, zer zen feminismoa eta gazetaritza feminista eta pixkat begiak irikitzen laguntzea edo laguntzea bide bat hasten iten. Eta, bueno, pues, berdina, pues, antiarrazista lehenu aipatu duzu, igual, pues, denok txuria geha. Eta aipatzen dira horrelako gauzak edo, bueno, ez dakit, egia da justo, duela urte gutxira arte, argian, lantaldean, pues, hogeita iru, hogeita lau lagun gera, eta horietatik han 12 kaztariak, eta bi ziren emakumeak, eta 10 mutilak. Eta azken urteetan, aukerak sortatu dira, eta sartu dira hiru pertsona berri, eta hirurak emakumeak izan dira. Eta ja, badago gogoeta kostiente bat. Hori, bilatzeko lantalde bat, ba, funtzionatuko duena klabe feministagoetan eta... Eta gero hor badago baita ere erabakiak hartzeko moduak, ez? Horre koordinazio horik ez egotearena eta proiektu parte hartzailea, eta Maianek baita ere kontatu dau, ez? Topatun proiektu, ez? Ekimen parte hartzaile bat dela. Nik beste gai bati heldu nahiko nioke, eta nik uste dut hori dela baita ere herri komunikabideen ezaugarri bat, ez? Herri honetan, behintzat Euskal Herrian. Eta dela, osea, zirikatzeko sortuak izan direla, bai? Eta ez bakarrik komunikazio edo kasetaritza klasikoa egiteko, ez? Bezik eta herri mugimenduetan bebai parte hartzen duzuela, ez? Egoitzetako greba aipatu duzu, Lander, baina mila saltzeetan zaudete sartuta. Hau da, eragiten ari zaretela betik, ez? Herri gintzatik, nik uste dut hori dela politena. Ez dakit, zauzte duzuen. Ez dakit? Bai, nik uste dut herri mugimenduei ahotsa ematen diegun puntutik nolabait herri mugimenduaren parte ere bagarela, ez? Osea, bai. Komunikabideak gara, baina, bueno... Hau da, ez dela prentza ohar baten bidez, erredakzio batetik, idazten den berri bat. Bueno, prekariedadea handia dago, bai, sektorean, eta nik neko ez nuke orokortuko, zeren Euskal Herrian ere badaude denetariko proiektuak, igual herri edabideak, baina igual pues, bere garaian euskara elkartetik sortutakoak, eta hor du, pues, badaude kasetaritza mota ezberdinak. Igual justo gaur juntatu gaitu zu hiru, ba, ez, ba, igual gehiago, kezka sozial batzuk, informazioaren bidez ere adierazten ditunak, ez? Baina, bai, saltxan, egia esan, saltxa badago, eta saltxaren berri ematea, nik neuk adiez, edo guk argian askotan sentitzen dugu, beharra badagola, ez? Eta guk ez degula bakarrikan informatzen, besteek informatzen ez dutenaz. Ez, hori ez da horrela, ez da. Da, guk badazkagu kezka batzuk, edo gure komunidaderen zat interesgarriak diren gai batzuk, eta gai horien jarripena egiten duzu, eta zoaz batetik eta bestetik aurkitzen, eta badakagu funtzio publiko bat, dela informatzea, eta jendea badaka informazioa jasotzeko eskubidea. Beraz, ba, batzutan denek jorratzen duten gaiak jorratuko dituzu, eta beste batzutan da, nire ustez hor gera kompetitiboak, gauza garrantzitsuak gertatzen direnean, eta badagoenean kortina bat, edo ez direnean ematen horren berri, hor nire ustez bagera gai, eta demostratu dugu askotan, hori helarazteko publiko zabalera, eta beste edabideak hortaz hitz egiten jartzeko gai, ez? Beraz, bueno, hortxe dago, partida bizi dago. Landerrek esan du saltza dagoela, eta saltzan sartzeko nahia egon behar du baita ere, ez?
herri kazetaritzatik, herri komunikabideetatik, ez? Eta horre, joa, momentuak badaude zoritzarrez, eta saltzak badaude Euskal Herrian, ez? Herri harresiak, erraustegia Gipuzkoan, oza, saltzak baditugu milaka. Eta zure kasuan, Lander, auziperatua izan zara duela gutxi, bi ertzainei grabatzeagatik, zer hartatu zan, zelan dago orain, bai. Prozesua? Bueno, ba, movida da iaz Donostin borroka sozialen astea egin zala, bizitza handiena, pilatera gilek daituta, eta horrelako pues, kaleko ekintza batean, zala prentxaurreko bat kalean ematea, mira ez zala oso larria. ez ezke egia da. Zaten, baimenik gabe egin zen, noski, baina, ze larria, ez? Ben, hori baimena eskatu behar izatea, kalean bost minutuko gauza bat adierazteko, baina, bueno, horrez netxatuko. Hor, ba, tirabira bat egon zen, pertsona baten eta agente baten artean, eta agente horrek pues, bere eskubideak urratu zizkion pertsona honi, zeren gaina, bueno, honek ez, tirabira egon zen, euskaraz hitz egiten zion, besteak identifikatzeko eskatu zion, orduña esaten zion, ba, bueno, pues, euskaraz eskatzen badia zu identifikatuko naiz, besteak esaten zion, me estás entendiendo, eta bar, eta bueno, askotan euskaldun hori gertatzen zaizkigun gauzak, baina grabatua gelditu zen, bideoan grabatuta gelditu zen. Eta orduan hori zabaldu nuen, albiste bat zelako, noski, eta jendearen zat interesgarria. Eta orduan handikan demora pila batea, ba, ertzaintzak eskatu zuen markamena hizkuntza eskubideak urratu zitulako, baina handikan txilatera enteatu geha hizkuntza eskubideak urratu zizkioten persona horri mozalegea aplikatu diotela, 600 euro, Ernaiko kide bati, san dutela ez dutela ordainduko, injustoa delako. Eta neri bideo hori grabatu zuen gazetariari, ba, salaketa jarri diate, bide penaletik, alegia. Horren, lenguan eukin nuen... Mozal legea erabilita baita. Ez, mozal legearekin zuzenen iristen zaizu izuna. Hau, ja da, salaketa jartzen dizute epaitegian, eta orduan, lenguan jurintzan deklaratzea, pixkat ba, esplikatzea nire... nire ikuspegia, zer gertatu zen, eta nire akusatzen diate iraindu inditu dela. Ez dutela pertsona hori identifikatu euskaraz hitz egiteagatik edo euskaraz hitz egiteko eskatzeagatik, baizik eta ari zela oztopatzen prentsaurreko eman zutenen identifikazioa. Zeinan da gezur izugarria, zeren 20 minutu lehenagotik ja identifikatuta zekaten. Eta bueno, bideoan ikusten da. Orduan, ba, bueno, nik juritzen azaltzea hau, eta gira zen ez nintzen oso opozikatea, zeren, bueno, nu neuki aukera esplikatzeko ondo paileak mozten induen asko eta horrela, eta orduan, ba, ez nuen auki aukerarik ondo esplikatzeko, eta orduan orain epaileak erabaki behar du ea epaiketa dagoen edo ez, eta epaiketa balego ba, espetxe zigorra eskatzen dute. Hainbat hilabetetakoa, baina, bueno, ja, zigorra hitz egiten ja gauza batzutaz, ba, ez duna bat ere grazirik egiten, edo nezta hainbat hilabetekoa izan, ba, nezbait urrengo saltxa batean, baldintzatu zaitzakena, edo beldurtu, edo autozentsuratu, gehi, baita ere ofizioan dabiltzan, beste jendearen zat, ba, ejemplarizantea izan, ez? Orduan, ba, hola xera bintza. Argiatik erantzuna egon da, eta argiatik kampaina bat martzan abiatu zuten, kasetaritza ez da delitua hashtag edo izen horrekin, argiako komunitateak bideo bat egin zuen, eta bideo hori ikusiko dugu orain jarraian, eta gero komentatuko dugu guztion artean. Hizkuntza eskubideen urraketa batez informatzeagatik. Informatzeagatik. Bi ertzainek epaitegira eraman dute Lander Arbelaitz, argiako kazetaria. Gure lankidea. Baina epaitegira daramatena... Informatzeko eskubidea da. Epaitegira daramatena... Kazetaritza independentea da. Epaitegira daramatena... Kaleko kazetaritza kritiko eta eraginkorra da. Ertzaintzak eskubide urraketa batengatik barkamena eskatzea lortu zuena. Epaitegira daramatena da langile publikoei euskaraz egiteko dugun eskubidea. Gure eskubidea. Autozentsura alda bilatzen dutena. Beldurra alda zabaldu nahi dutena. Ba, hau da gure erantzuna. Informatzen jarraituko dugu. Guk argi dugu. Kazetaritza ez da delitua. Utzi argia pakean. Kazetaritza ez da delitua. Utzi argia pakean. Kazetaritza.
kazetaritza ez da delitua. Bueno, hize, kampaina, atzikipenan jaso izan dituzue, kampaina horrekin hor irudi batzuk, kasetabi batzuk, ezagunak batzuk ikusi ditugu. Ez lan doa kampaina, ez? Eta elkartasun hori bebai zuretzat, Lander bereziki eta argiaren zat, polita izango da, ez? Bai, nuski, oso beharrezkoa, egia esan, zeren... Bueno, lehenik eta behin txamardet, itzonak besterik ez dakatela nire lankideen zako, zeren olako mogida baten sartetzeanean, bar, senditu zaitezke bakarrik. Eta bueno, ni asko babestu naute eta gero sektorean eta jendeak babestu duta. Maian ere atetzen zen bideoan da eskerrik asko ta. Eta kazetaritza delitu ez da delitua kanpaina honi tan horrek hartu du indarra, baina ez da gukasmatu dugun lelo bat edo ez da orain hasi den gauza bat da azken urteetan erabili den eslogan bat salatzeko kazetarien aurkako erasoak eta ustez euskaraz lehenengo aldiz topatuko Iretxalegiren kasua salatzeko erabilizana, eta bueno, uste dut oso aldarrikapen garbia dela, jendeak ulertzen dula, balio digula, sektorea defenditzeko, eta bueno, pues, eskerrona besteik ez dakago. Zuek ere bai babestu dezutela, eta bai, eskerrona besteik ez dakago. Zoritzarrez eta justo saio honen sarreran aipatzen duen, Euskal Hedabideen kontrako erasoak inoiz ez direla eten, adibide gisa garak ez, garari ezarri dioten egin egunkariko zorra. Nire galdea da, herri komunikabideetatik boterea badugu Euskal Herriak bizi duen salbuespeneko egoera hau iraultzeko, ez dakit, topatutik gazteek ez, ze uste duzuen? Hombre, boterea ezakit, hainbesteraino badukagu, baina behintzat horretan saiatzen gara, ez? Gero, ba, kontua da hori, zuk esan duzun bezala, herri komunikabideen kontrako erasoak aspalditik datoz, egin itxi zuten, egunkaria itxi zuten, eta, bueno, gaur egungo erasoak igual ez dira hain horrela bistakoak edo tantaka datoz igual gehiago, ez? Ba, bati isu nahi hartzen diote, beste bati beste zerbait, eta gero daude ere bai, igual, ikusten ez direnak, ez? Guri askotan gertatu zaigu, bueno, bideoak eta grabatzen ditugunez, mobilizazioaren bat grabatzera joan, eta polizia etortzea gure gana, esanez, ezin dugula grabatu. Eta, bueno, duela pare bat urte horre argiarekin, eta beste komunikabide batzuekin batera, zabaldu genuen kanpaina bat, grabatu polizia izena zuena, eta zen pixkat hori salatzeko eta hori erakusteko, ez? Azken finean, mozalegearen barruan berez eskubidea daukagulako polizia grabatzeko, gero sartzen dira, irudi horien erabilera aukerra ezin duzula egin, eta orduan horregatik gertatzen dira, ez? Landerri gertatzen zaizkionak bezalakoak, baina iristen da punto horretara ino, nun ez dizuten uzten, ez da zure lana egiten momentuan, ez? Hori. Mehatxatuz, grabatzen badin baduzu eta irudiak zabaltzen badituzu isuna jarriko izutela edo zure kontra joko dutela, orduan etengabe gabiltza hor borrokan. Eta bueno, erronka nahiko potentea da horri aurre egitea eta horre ustea. Erronka bat aipatu duzu, Maiane, eta horrekin amaitu nahiko nuke gaurko saioa, erronken inguruan hitz egiten. Zeintzuk dira zeuen herri hedabideek, zeuen hedabideek dituzten erronkak, 2019 urterako, esate baterako? Ez dakit, kontatu aldiko zuen horren inguruan, amaitzeko? Ba, erronka nagusia gurea da biziraupena, hori ez da, ez daztu behar. Segitzea lanean eta sortzea egitura bat establea dena eta lan egingo duena, bueno, ondo. Eta gero, sortarako, trukoak, saiatzea lik eta kasetaritza honena egiten. Ez, eta jendeak ulertzea proiektu hori beharrezkoa dela, ez? Eta orduan jendeak babestea, geroz eta baliabide gehiago ukitzeko, geroz eta gai gehiago edo leku gehiagotara iritsi ahal izateko, zeren egia esan, nik ikusten dut argia gaur egun ondo, badakila zer egiten duen, eta aldi berean ez dala iristen, ez da iristen. Enbran, sortzen den informazioa interesgarria, da hain handia, batzutan irutzen zaigula ez baliz gertatuko bezala, baina ez gertatzen da. Hori kubritzeko
zeren adiez, pues, ETV batek kubritu lezakena, edo ez, gelditzen dena hortik kanpo, bueno, pues, guk kubritu nahi badegu, ba, esmatu beharko ditugu, ba, edabideen arteko elkarlanak, edo lizentzia librei esker edukiak elkartrukatzea, eta bar, baina, bueno, hor badakagu erronka bat segitzea zabaltzen eta gerozta gehiagora heltzen. Ez dakit? Ba, tira, guz iaia zerotik hasi ginen, orain dela lauzpabost urte, eta egindako ibilbidea zarro gaude, ez da? Ba, zerotik azten zarenean egindakoa itzela, ez? Iruditzen zaizu, eta tira, hori ikusita, ba, ondo dago, baina ez dakit, oraindik nola baitu urrengo urratsa izango zen sustrai sendoak izatea Bilbo handian, eta hori elkarlan hori ba, jario handikoa izatea herri mugimendua, ze azken finean gu tresna bat gara, ez? Tresna bat herri mugimenduen ba, mezuak zabaltzeko, eta gero ja, ez dakit, barnera begira, ba, baditugu, ziurazki beste Davidetan gertatzen den bezala, ba, utxune ugari, ez? Ez dakit, sare sozialak da asignatura pendiente bat, gero, tira, ba, euskerarena ere, beti irrati libreok izaten du nahiko arazo, ez? Horretarako hain zuzen ere sortu zen, bueno, horretarako, baina utxune, horretarako ez bakarrik, baina utxune hori betetzen du, ez arrosa sareak. Eta, ba, hori, gero emakumeen kopurua edo gazteria erakartzea ere badira, ba, asignatura pendienteak edo gehiago landu behar ditugunak. Eta gero, ba, ez dakit, ja, ez dakit, ikuspegi, makro ikuspegian ikusita, zuk esan duzula, ez, bizirik irautea, gero eta sendoago, eta, ba, ez dakit, azken finean, boterearentzat oso importantea da bai indarkeriaren monopolia izan eta baita informazioarena, ez da? Nolabait gure lana ezinbestekoa da eta nire ustez sekula baino garrantzitsuagoa da herri komunikabideen lana, ez? Ze, ba, ez dakit, adibidez, ni irratiaren kasuan beti, adibidez, desalojo batean gertatzen denean, denek jotzen dute ba, irrati libretara, ze badakitelakoan benetazko informazio emango dela, edo kaliko jendeak hitz egingo duela, eta ez dala manipulaziorik egongo, edo orduan, ez dakit, funtzioa daukagu, gogoa daukagu, baina baita ere, ba, betiko arazoak, ekonomikoa oso handia dago, adibidez orain jarri dugu martxan ere kanpaina bat de, ba, erratikideak lortzeko, finantziazioa bermatzeko, eta horretan gabiltza. Oso ondo, eta topatu guren kasuan? Bai, nik esango nuke gure erronka potentenetariko bat izango litzatekeela pixkat egokitzen jakitea ba, komunikazioaren aro hontan eta dauden aldaketa hain azkar hoietara, ez? Ba, bereziki gazteak direlako gure hartzaile nagusiak eta ikusten dugulako azken urtetan asko aldatzen ari dela bai sare sozialak kontsumitzeko modua, bai informatzeko modua eta pixka bat hor gabiltza, ez? Nola asmatu hortara egokitzen erori gabe erori nahi ez dugun trampetan, ez? Orduan, ba, horixe, esango nuke. Bueno, ba, mi esker hirurei, saioaren amaierara iritsi gara. Eskerrik asko gurekin egoteagatik. Eta zuei eskerrik asko baita ere, hitz eta pitz saioa jarraitzagatik. Eta Landerrek aipatu bezala, kazetaritza ez da delitua kanpainarekin bat egin dugu. Eta konpromisoa adierazten du baita ere informatzen jarraitzeko. Beraz, mi esker eta hurrengora arte.